Kaixo, Gabi Berasategi naiz, biologoa, eta presentazio honen bitartez, nahiko genuke, bai irakasle zen gero zuen ikaslei bideratzeko pixkat basabizitzaren identifikazioaren ardatz batzuk. Hementxe, mankomunitatetik egiten ari gara pixkat formakuntza bat, zuek jakin dezazuen pixkat ze teknika eta ze pixkat hurbiltzeko animalien identifikazioaren mundua. Bai? Orduan saiatuko gara helburu horretan jorratzen, eta emango dizuegu presentazio honen materiala, pixkat erreminta bezala zuek geroxeago ikasleekin erabiltzeko aukera izan dezazuen. Hasiko gara. Hementxe saiatuko gara basabizitzaren identifikazioa zuen ganatzen. Nola banatzen dira pixkat animalien erreinua? Guk egin dugu bere izitasun hau, dela ugaztunak, hegaztiak, narrastiak, anfibioak, arrainak eta ornogabeak. Nola identifikatu ditzakegu hauek? Pixkat ardaz batzuk edo egitasmo batzuk zuen ganatzea ditugu. Adibidez, aldagai batzuk baditugu animalien erreinuan pixkat jorratzeko. Adibidez, simetria. Bi aldetan berdina dire. Gorputz antolaketa konplexua. Baditugu aparatilu ezberdin, estremitateak, eta iaia landareengan gehien bereizten gaituena zein da, gure kabuz mugi gaitezkela. Beste ezaugarri batzuen artean, noski. Pentsazazue, hau dela pixkat, mundua zuei pixkat presentatzeko, eta gero zuek ikasleekin mundua presentatzeko aukera izan dezazuen. Esatez, bi talde zabal ezberdinak bereiztu ditzakegu. Ornodunak, edo esatez zurrak ditugunak, edo eskeleto bat duguna, eta ornogabeak. Zeintzuk izango lirateke ornodunen ezaugarri nagusienak. Adibidez, barne eskeletoa dutela edo dugula, haien gorputza askotan 3 zatitan banatuta dagola, burua, enborra eta gorputzadarrak, 5 klase ezberdinetan banatzen dira hauek, lehen ikusi ditugunak. Ugaztunak, hegaztiak, narrastiak, arrainak eta anfibioak. Aldiz, ornogaben munduan, zeintzuk izango lirateke haien ezaugarri nagusienak? Ez dutela barne eskeletorik, askotan obiparoa direna eta metamorfosia egiten dutela. Talde asko dira, eta hementxe bakarrik batzuk edo nagusienak ikusiko ditugu. Zeintzuk? Poriferoak, zelenteroak, anelidoak, ekinodermoak, moluskoak eta artropodoak. Talde zabala eta iaia planetan, mundu golan, gehien edo zein lekutan aurki ditzakegun taldea da. Izatez, ugaztunak, gizakiok barnean egongo ginateke ez, eta zeintzuk dira ezaugarri nagusienak? Ilea daukatela, ekosistema anitzetara moldatua daudela, bai urtarrak eta lehortarrak izan daitezkeenak, bakizue urtarrak gehien bat
baleak, izurdeak eta barrekoak izaten ohi direla, edo lehortarrak, haien bizia, ekosistema horietan mugatzen zaiela. Kumeek edoskitzen dute, izaera gautarra dute gehienetan, oso erraz izutu egiten dira, ez dira batere errazak ikusteko gehiengoetan, ez da, iaia gauzarik errezen haien identifikazioa edo haien presentzia pixkat ziurtatzeko edo bermatzeko, aztarnen bilaketa edo aztarna ugari usten dituztela. Orduan pixkat detektibearen lana egin beharko dugu haien presentzia pixkat ziurtatzeko. Iruñerrian aurki ditzakegun ugaztunen espezie adierazgarrienak edo esanguratsuenak zeintzuk izango lirateke? Adibidez arratoiak, eta beti Iruñerrian edo beti gizakiari lotutak egon direnak, gure ondoan dauden espeziak izaten hori dira, ez? Iruñerrian, orain dela urte batzuk ere, kastoreak ikusteko aukera daukagu, igaraba ikusteko aukera ere dugu, baina batez ere haren arrastoak, basasaguak ikusteko aukera dugu ere, bisoi europarra, bada pixkat gure ibai parkearen altxorrik nagusiena, zer iaia bakarrik 400 ale inguru existitzen dira Iberiar penintsulean eta erdia baino gehiago Nafarroan ditugu. Gure ibaietan eta haien ibaiertzeko basoetan. Lepa horiak ere ikusteko aukera ditugu, orkatzak, untxiak eta urtsintxak gero eta gehiago ikusgai direla. Nola detektatu ditzakegu? Haiek ikusteko talde txikietan joan beharko gara. Beti hizketan eta haiek garatuta daude, bai soinuak edo bai usaimenaren bitartez, haien harrapakariak pixkat saihesteko. Orduan guk ikusteko aukera izateko, askotan egin behar duguna talde txikietan eta isiltasunez joatea. Prismatikoak erabiltzea ere gomendagarria da, ze askotan ez dira hurbiltzen uzten. Esan bezala, inportantea da, arrastoetan pixkat jorratzea edo detektibere lan hori egitea. Ze aztarnak uzten dituzte? Askotan oinatzak ikusteko aukera izaten dugu. Argazkian agertzen den bezala azkonarraren edo plantigrado baten oinatza. Forma, kasu honetan, 2 behatz aurrean dituztenak eta atzeko oinatza. Tamaina eta sustatuaren arabera ikus dezakegu ea korrikazi joan, edo eta presari gabe, edo eta salto egin duen, eta badago pixkat iaia zientzia bat horren inguruan. Eta iaia da ugaztunen inguruan ikus dezakegun gauzarik errezenetarikoa. Beste gauza batzuk eskuragai ditugunak, badira, haien elikadura aztarnak. Gorotzak eta bestelako seinaleak. Gorotzen tamaina non dagoen kokatuta zer duen barruean, hasiak ikusten badira edo adibidez karraski jalen ezurdurak. Jakin dezakegu nor janduen, haren forma, tamaina edo usaiaren arabera. Ikus dezakegun beste lekuren bat, beste gauza batzu zeintzu dira, adibidez babeslekuak eta gordelekuak. Bizitokiak, oheak,
edo eta askotan belar horiek mugituak izan dira, edo zuloak dira, bai? Jokabide seinaleak, batzuetan, haien atzekin egiten dutena da, enborren artean jo, edo eta bainu tokia lokatzetako bainuak hartu, basurdea bezala, eta bueno, ikusteko aukera izaten ohi dugu ere. Badugu ere adibidez, gorputz zatiak, esan bezala, leku batzuetan, ezurrak aurkitzea, hildako baten edo arrasto batzuk, edo adarrak, aldatzen dituztenean, edo hileren bat, bai. Esan bezala, askotan, oaztunak detektatzeko, egin behar duguna da, detektibearen lana. Adibidez, oinatzak, hemen izango genituzke, adibide batzuk. Artiodaktiloak, edo eta askazalak dituzten, edo eta pizkat zuloak egiten dituztenak, lehen ikusitako eskonarra bezala. Zer da oso importantea gure kasuan? Innaturalistera igotzeko eta aditu batek pizkat informazio guztia edo gure guk hartutako informazioa 100% den aukera izateko edo eta guk egin behar dugun lana ongi egiteko, askotan bada erreferentzia bat pagatzea. Oinatza edo aztarnaren ondoan. Bai? Beti, eskala jakiteko, importantea da txanpon bat edo erreferentziako denok ezagutzen dugun erreferentzia bat jartzea. Horren bidez, jakin dezakego adibidez, hau izango litzatekeela orkatz baten oinatza. Eta espeziea identifikatuta izango nuke. Aldiz, txanpona egongo ez balitz, agian, ez dakit, triceratops baten oinatza izan zitekeen, bai? Orduan, argazkiaren eskalaren importantzia, garrantzia oso handia da, bai? Gero, tamaina ikusteko. Adibidez, esan bezala, korotzak eta bestelako seinaleak elikaduraren. Azkonarrek askotan egiten dutena da letrinak, edo beti egiten dute gorozkiak leku haien ibilaldiaren egunerokotasuneko leku batzuetan. Orduan, aurkitzen baditugu leku horiek, badakigu hortikan azkonarrak egongo direla. Adibidez, kasu honetan, karraski jaleek askotan modu edo era batean egiten dute haien elikadura. Kasu honetan, beti alboko zulo batzuk eragiten diote, kasu honetan ezkurrei, eta orduan jakin dezakegu, basasaguen lanak direla, edo ondarrak kasu honetan. Kastorearen elikadura markak, adibidez, haiek egiten dituzte, zenbait zuhaitz botatzen dituzte, bakarrik udazkenaren bukaeran eta neguan. Kasu honetan, gertatzen dena da, hostorik ez dagoela, pixkat, hostoriek urtaro ogorrenean pixkat desagertu egin direla, eta orduan saiatzen dira enborraren azalak elikagai bezala bilatzen. Eta adibidez, lepa horiaren gorotza, kasu honetan, haien formen arabera, jakin dezakegu, batzuetan letrinetan daude, edo pila bat aurki ditzakegu, igual belauraldi asko leku horretara joaten direla haien gauzak eitera, baina beti funtsezkoa da, tamaina jakin alizateko, eskalaren argazkia. Edo zein aditu bateri bidalizateko eta eskala hori bere garatzeko. Kasu honetan, babeslekuak eta gordelekuak ere, adibidez, ugaztun batzuk egiten dituzte negua pasatzeko babesleku edo gordeleku propioak. Kasu honetan, adibidez, urtzintzen gordelekua, adar baten gainean
postoak eta bar, pilatzen dituzte, eta ez da arraroa adibidez, egun sentiarekin, hortikan urtsintx bat ateratzen ikustea. Barkatu. Azkonarren babeslekua, edo azeriaren babeslekua askotan partekatzen dituztela, edo urte ezberdinetan erabiltzen dituztelarik. Lehen hitz egin dugu, baditugula hileak, eta batzuetan, esietan, ohikoa da, pasatzen direnean, animalien hileak aurkitzea. Edo adibidez, haren borrokaren, udazkenaren borrokak bukatu dituzte, araldiaren inguruan, eta ez dituzte behar, eta negua pasatuko dute adarrik gabe. Orduan, adarra hauek, askotan, edo batzuetan, haien ekosistematik pasatzen badugu, posible da aztarna hauek ikustea. Edo adibidez, satorren aktibitatearen lekuko diren egiturak, askotan, lurrezko pilaketa hauek, ez? Beste taldeak, zer gertatzen zaigu, landarekin ez bezala, mugitu egiten direla, eta hegaztiak askotan, haien ezaugarri nagusia zein da, pixkat egan egiten dutela, aurkitzen ditugunak hemen Europa mailan, iaia guztiak, eta beti kontu eta ernei bilibar galera, eta prismatikoa adibidez oso erabilgarriak direla guretzat. Haien ezaugarri nagusia zeintzu dira, adibidez mokoa dutela, hileak ez, baizik eta lumak dituztela, adaptazioa pixkat egan egiteko, eta haien berokia izango litzatekela. Arrautzak erruten dituztela, obiparoa direla, alegia. Gehienak, ontzak izan ezik, eguntarra direla, bai? Eta, esan bezala, erraz izutzen direla. Beraz, erne eta askotan isiltasunarekin edo poliki-poliki eta erne ibili behar garela ikusteko. Askotan, detektatzeko belarriak edo entzumen erabili behar dugula. Batzuek egiten dutena da, batez ere udaberrian, baina beste batzuk neguan ere, eta kantuaren bidez posible da espezie horiek detektatzea eta identifikatzea. Eta askotan aztarna ugari uzten dituzte. Bai? Lehen guaztunen inguruan ikusi ditugun bezala, kabiak, elikaduraren aztarnak, lumak, eta bai. Iruñerrian, zer ikusteko aukera izango dugu? Orain adibidez, kantatzen ari diren kaskabeltzak, hau izango litzateke adibide bat, sexua pixkat marra honetan fijatzea konbeni dela, arrek badute asko zabalagoa emeak baino. Usoak ikusten ditugu adibidez, amilotxurdinak, lertxunak, hau izango litzateke lertxuna euskara, adina buruan, marra horretan, heldu bat izango litzateke, eta agertzen den marra beltz horretan, hori adina ikusteko aukera izango du, bela txikiak, apontza, basateak, bertin errantzaleak, badugu 50 espezie baino gehiago. Eta, prismatiko batzuekin edo orain kamera digitalekin, erreza da pixkat ikustea, argazkiren bat ateratzea, naiz eta ez izan pixkat publikatzeko, baina bai identifikatzeko askotan zoom digitalekin, eta gero inaturalistera adituren bat, igotzea adituren bat haren identifikazioa laguntzeko, oso erabilgarria izan daiteke, inguru naturaren arloan, hasten ari diren pertsonentzat, ez? Zuen ikasleentzat adibidez. Gaztiak ezberdintzatzeko, askotan, fijatu behar gara, eta zertan, eta mokoetan. Esan duen bezala, hegaztien ezaugarria, eta haien forma eta itxuren arabera, espezia edo gutxienez zertaz elikatzen den aukera
izan dezakegu. Bakarrik mokoaren forma, itxura eta kolorearekin, oso hurbil egon gaitezke ja beste espezieetaz ezberdintzatzeko. Adibidez, oro jaleak edo intsektu jaleek beti izaten dituzte moko finak eta puntadunak, hazietaz edo fruitutaz elikatzen direnak askotan izaten dituzte moko zabalak eta indartsuak, hazi jaleak askotan mokokerraren forma, nektar, kolibria, Amerikakoa dira, baina, arrantzalea direna, kurpekatzailea, detalde ezberdinak, edo adibidez, okilen eta zuratzeko erabiltzen duten moko indartsuak, ez? Nola detektatu ditzakegu hegazti hauek? Talde txikietan batez ere. Banaka edo binaka edo hirunaka joatea, sekulako aukerak emango digu, pixkat hegazti hauek ikusteko, ez? Isiltasuna ere funtsezkoa da. Batzuk, gehienetan hegaztiak nahiko mesedegarria dira. Haien koloreekin, egunez mugitzen dira eta errezagoa dira ikustea askoz gehiago ugaztuna baino. Eta forma, tamaina eta sustratoaren arabera, oinatzak ere ikusteko aukera izango dugu. Kabiak askotan itxura berezia dituzte, adibidez, Iruñerrian, miken kabiak edo zein enparrantzetan, zuhaitz handiko enparrantzetan, horrelako itxura borobila dakate, eta batez ere neguan, hostoak erorita daudenean, hortxe ikusten dira miken kabiak bai. Lumak askotan, luma batekin, batez ere egan egiteko luma batekin, posible da, aditu batek, posible du adibidez espezia identifikatzea, eta askotan oso erabilgarria direna kantuak dira. Kantuak batez ere udaberrian, badira oso erabilgarriak, eta, ez da imposiblea. Batzuk oso kantu esanguratsuak dituzte, oso adierazgarriak, eta adibidez, igual sexuen artean ezberdintzateko aukera ematen digute ere. Adibidez, oinatzak ditugu hemen, ikusgai, lertxunaren bi behatz eta atzeko behatzarekin ere. Oso importantea erreferentzia edo eskala jakiteko, bestela ez dakigu adibidez, buztanikara baten tamaina ikusteko aukera ikusten ari garen, eta beti ere oso importantea da eskalaren erreferentzia gero aditu bati argazkia bidea izateko eta erreferentzia hori izateko. Adibidez hemen ahateen oinatzak ikusteko aukera izango dugu, bai? Beti zoruaren tamaina edo oso importantea da adibidez oinatzak ikusteko, igual elurte baten ondoan edo eurite baten ondoko lur finak eratzen diren lekuak eta momentuak, ez? Kabiak beti kontuz ibili behar dakagu, kabiren bat aurkitzen badugu, funtsezkoa da hortikan lehen joatea. Hegaztiak gero eta ugalketa gero eta aurreragoa egonda, zailagoa da haien kumeak ustea detektatzen badute baten batek ikusi duela haren kabia. Inoiz ez ditugu ez txitoak ez arrautzak ukitu behar, eta hoberena da, pixkat hortikan lehen joatea. Ikustea, ze itxura zuen, kolorea zituzten arrautz horiek, eta horien bidez askotan identifikatu daiteke. Oso kabi esanguratsua dira, edo adierazgarriak okilen kabiak, adibidez, enborrak zururatzen dituztenak, edo eta adibidez amildegietan ugaltzen diren hegaztien itxurako kabiak.
tamaina, materiala eta non dauden, importantea da, pizkat haiek identifikatu ahal izateko. Esan bezala, askotan, lumak oso adibidez, hau da, eskin oso baten luma, oso adierazgarria dena, edo adibidez, korbidoen, bela beltza, eta haitz beleen adibidez, askoren lumak dizdiratsuak edo dizdira metalikoa izaten dituzte, eta horrekin bakarrik, jakin dezakegu talde horren luma dela. Beti, tamainaren forma, egoaren kokapenari den inguruan informazio ematen dugu. Beti, hegaztien lumak, beti, gorpurantz, tolestuak edo simetria hori bilatzen dute, ez? Eta askotan, kantuak, bai? Ez ditugu jarriko, baina baude web horriak non zuek entzun izan duzuen gazti baten kantua, gero zuen etxeetan edo zuen mugikorrean jartzeko, eta hegaztea identifikatzeko, baina ez dugu gomendatzen inoiz, hegaztei kantuak jartzeko inolako aparatiluarekin, ze askotan estresatzen dira, eta haien territorioa utzi dezakete. Beraz, kantuak bakarrik, gure zalantzak argitzeko erabiltzen ditugu etxean, baina inoiz ez naturan, ze sarra genezake naturaren prozesuetan, eta ez dugu beraz gomendatzen kantu horik naturan erabiltzeko. Bueno, narrastien kasuan adibidez, ilea edo lumak beharrean eskatat izaten dituzte. Askotan ere, egitura gogorrak, askazalak izaten dituzte, edo buztanean ere. Gorputz adar txikiak edo gabekoa dira, bai? Atzamarrak askotan txikiak izaten dira, edo ez dituzte. Zugea bezala adibidez. Eta ezaugarri importanteena zein da, odolotzekoa direla. Eguzkia behar dute, haien gorputza berotzeko eta haien prozesu biologikoak aurrera eraman ahal izateko. Askotan, negua pasatzen dute edo harri baten azpian edo izkutaturik. Edo askotan, igual, saiesten dute, ze ezin dira mugitu. Nola ikusi ditzakegu? Askotan eskutalekuetan bizitzen dira. Eta kontuz ibili beharra dago. Ze espezie batzuk, pozoitsuak baitira. Orduan, kasu honetan, beti kontuz ibili beharra daukagu, eta espeziak ongi ezagutu behar ditugu. Guk hemen, gaurkoan, zuen ganatuko ditugu espezie hauen pixkat berezitasunak. Zeintzuk izango lirateke? Adibidez, Iruñerrian aurki ditzakegun espezie batzuk, zeintzu dira, adibidez, ziraunak, behar dituztenak, adibidez, belar luzeak, edo gure baratzetan, askotan, baretaz eta zenbait intsektuetaz elikatzen direnak, eta oso mesedegarriak direla guretzat. Galapagoak, adibidez, gure uretako dortokak, baditugula adibidez, 2 espezie, eta oso mesede txarra egiten diogu, adibidez, guk Floridetakoak edo dendetan erosten ditugunak beste espezie batzuk, direla askotan Floridako beste dortokak, eta batez ere, inolaz ere, haietaz nekatu garenean, egin behar ez duguna, dela ibaietara askatu. Beti 112 deitu dezakegu, eta pasatuko dira haien bila, ze bestela, gure urdortokak, hemen bertakoak, dela Galapago leproso eta Europarra, oso distribuzio gutxiko eremuetan bizitzen dira, eta bestela, konpetentzia dakate kanpotik ekarritako beste dortoka batzuekin. Zuge biperaka, gure ibaietan bizi direnak, eta batez ere,
buru handietaz, zapaburuetaz elikatzen direnak. Suge gorria baditugu ere, eta importantea da jakitea, adibidez, suge gorriek, adibidez, haien irisa vertikala dela, kasu honetan hau ez da suge gorria, hau da hegoaldeko zune leuna, koronela delakoa, ez da pozoingarria, eta mesedegarria dira ere gure ekosistemetara. Hau suge gorri bat izango balitz, haren begia vertikala izango litzateke, askotan nahiko motza dira, gehienez 30-40 zentimetrokoak, eta askotan, fijatu behar dugu, burua bi begien arteko ezkatetan. Suge gorriek asko dituzte, 20-30 inguru. Aldiz, gure beste zoga, pozointzuak ez diren sugeetan, 8 eskata izaten dituzte buruan. Horrekin bakarrik, argazki bat ateratzeko, eta beti, batez ere, sugeak pakean usteko edozein momentuan haien bizitzarekin jarraitzeko. Eta mesedegarria dira, askotan, karraskarien plaga daudenean, oso mesedegarria dira, suge gorrien lana, ezagutxo horiek populazioa pixkat jaisteko, ez. Muskerrak, iberiasi sugandilak, gardatxoak, askotan, gure naturan aurkitzen ditugun narrastia dira. Bueno, beste talde bat izango lirateke anfibioak. Larrua biluzi dakate, haien ezaugarri nabarmen bezala, metamorfosia egiten dute, aldaketa sakonak, zapaburuak, eta gero igelak edo apoak bihurtzen direnak, odolotzekoa dira eta negua lozorroan pasatzen dute. Askotan, gure zingiretako lokatzetan pasatzen dute negu hori. Eta baditugu bitalde, anuruak edo igelak eta apoak direnak, buztanik gabeko edo isatxik gabeko anfibioak eta urodeloak, uandreak batez ere. Nola ikusi, batez ere, ingurune urtarretatik gertu daude. Beti, uretan edo hurbil. Aktibatzeko temperatura bat behar dute, askotan neguaren bukaeran hasten dira haien ugalketarekin, eta oso adierazgarria dira uretan paratzen dituzten arrautz horiek. Arrautzak, askotan haren forma edo nola dauden paraturik esplikatzen digu edo adierazten digu ze anfibio espeziekoak diren, apo edo igel, basa igel eta bar. Gure espeziea, adibidez, hemen baditugu batzuk, hau izango litzateke, urodelo edo uandre bat, buztan isatxa duen anfibioa, eta askotan, kasotan lisotritun helbetikus dela uandre palmatua, txantxikuak edo apotxikiak, eta urigelak, askotan. Eta ere, haien soinuak ere, oso adierazgarria dira batzuk, korra, beste batzuk pipi, eta gabian entzuteak ere, haien espezien inguruan ere identifikatzeko aukera ematen dugu. Bestalde arrainak, dene badakigu, uretan bizi direla, arnasketa brankia dakate, gure ibaiak garbi mantendu behar ditugula, bertan, uretan dagoen oxigenoa brankietatik pasatzea eta haiek arnastu izateko, larrua eskataz estalita dakate, eta haien gorputzadarrak hegalak dira, mugitzeko. Nola ikusi? Zaila dira noski, ze guk urazkian larri gabiltza, teknologia behar dugu, ez? Edo berotasuna, eta batez ere, ibai ertzetatik isiltasun eta mugimendu leunak behar ditugu haietaz pixkat argazki bat atera izateko. Zeintzuk dira Iruñerrian aurkitzen ditugunak? Bueno, ditugu espezie exotikoak eta bertakoak, autoktonoak. Adibidez, askotan, bota izan dira edo ekarri izan dira beste herrialde batzuetatik, adibidez hauek
karparrunta, erromatarrek ekarri zuten, eta hemengoak dira barbo arrunta, adibidez, loina, txipak, bai, murraina, eta gero baditugu kanpotik etortzen diren edo ekarritako beste espezie batzuk, ez? Adibidez, katuarrainak eta ziluruak. Bueno, hau izango litzateke ornodunen taldea ikusi duguna eta ornogabeetan sekulako garrantzi askotan, igual ez gara ongi fijatzen, baina bada talde zabala. 180ko espezien inguruko kopurua osatzen dute, beraz, gehiengoa da. Ez dute ornorik, metamorfosia ohikoa da, arrautza paratzen dituzte, obiparoa dira. Espezie kopuruak oso handiak eta anitzak izaten dira, eta taldekatze, eta oso taldekatzeak ere. Batzuetan, tamaina oso txikitxoak. Batzuk bakarrik luparekin ikusteko aukera daukagu, bai? Edo mikroskopioarekin. Erlatiboki, erreza da begi-bistaz ikustea, eta, haiek ikusteko, txoko ezberdinetara. Leku oroetan aukitzeko aukera ditugu, eta askotan aztarna nahiko guztitzakete. Talde oso zabala dira esan bezala, eta batez ere, banatu ditzakegu, gorpuz babesa dute, edo exoeskeletoa deitzen duguna, kanpotikan, pixkat armadura dituztenak, edota ez badute biguina dira, ez dute gorputzeko babes horiek. Exoeskeletoa dituzten inguruan, moluskoak eta artropodak aurkitzen ditugu. Eta hauen barnean, intsektuak, 3 hanka pare dituztenak, eta antenak, araknidoak, 8 hanka pare, orduan askotan, bakarrik hankak zenbatzearekin, pentsa, mundu erraldoi bat kanpo uzten dugu, eta identifikatzeko aukera izugarria daukagu. Miriapodoak, hanka pare asko dituztenak, krustazeoak, eraz, hanka pareak zenbatzen, taldeak ere bereizten ditugu. Gasteropodoak, oskoldunak, barraskilloak eta oskolgabeak, bareak, adibidez. Eta exoskeletoa ez dituzten inguruan, adibidez, anelidoak, gorputza eraztunekin zatitua dutenak, nematodoak, gorputz bidibilak, platelmintoak, gorputz lau eta luzangak. Bueno, baditugu talde pila. Oroar, adibide batzuk, intsektuen inguruan, marigorringoak, erleak, oso mesedegarriak direna, odonatoak, sorginorratzak, eta lepidopteroa, tximeletak, kasuntan, adibidez, orain identifikazio pila eta argazki pila agertu direnak, azkeneko 2 urtetan, adibidez, hau da, zidalima delakoa eta txinatik etorritako intsektua, non ezpelen, edo gure ezpelen populazioa arriskuan jarri duena, ez? Ze defoliatu egiten du, jaten ditu osto guzti hori. Araknidoak, 8 hanka dituztenak, kaparra, kontuz, beti menditik bueltatzen zaretenean, behira ezazuez, parasitua dira eta gure odoletaz elikatzen dira, eta kontu handiarekin ibili behar dugu, ze gaixotasunak suertatu ditzakete, eta funtseskoa da hartzea edo ikustea eta ernei biltzea. Armiarmak, miriapodoak, eskolopendrak, ehuntzangoak, milazangoak, hoixe. Krustazoen inguruan, adibidez, gure karramarroak edo seinale duni karramarroa, adibidez, baditugula gure ibaietan, Amerikatik ekarritakoa ere, hori, espezie esotikoa, gasteropodoak, barraskilloak eta bareak, anelidoak, hauexek dira. Beraz, pixkat animaliak ikusteko, landareak ikustea, baina pixkat zailagoa da, baina beti aukera daukagu, eta pixkat paseatzen badugu eta ernei biltzen bagara, beti bat topo egingo gara haiekin, bat egingo dugu, eta aukera izango dugu pixkat
bai arrasto, bai animalia eta haien kontaktua izateko aukera, ez? Nik uste polita dela bioaniztasun hau ezagutzea eta innaturalistek ematen digu aukera edonor mundu horretan jorratzeko eta denen artean informazioa biltzea, gero horren inguruan kudeatzeko eta gero eta bioaniztasun hori ez galtzeko, baizik eta garatu ahal izateko eta denen artean nik uste natura hobetu zaintzeko. Eta oraino presentazioa espero dugu mesedegarria izatea eta eskerrik asko arretagatik. Aio!